Ba aldakizu izena duen guztia badela? Ba aldakizu egiak eta fantasiak bat egiten duten toki bat badela? Bai, non da leku hori? Zatoz Euskal Herriko lehen parke mitologikora, Mungian. Amets egin duzula pentsatuko duzu. Kaixo, ongi etorri guztioi. Izena Duban ospatutako bebekaiaian primeran ibili gara. Ona bertan jasotako irudi batzuk. Urrengo bebekaiaian ere, zuen zai egongo gara. Zuen ametsak egi bihurtzeko eta beste egun zoragarri batetaz gozatzeko.